institutoko ikasleak. Etorri dire lehenengo batxilergoko lehenengo eta bigarren mailako ikasleak. Guk Zulaibarren eskaintzen dugu zen zikloak ikustera, edo familia profesionalak ikustera. Eta eurek ikusteko apurtxu bet zelan funtzionetan dugun lanbidezik eta mailan eta bereziki Zulaibarren. Elektrizitateko familiatik, pasau dire fabrikazio metalikoko familiatik, produksinoren programazioa edo mekanizado eta hierretik pasau dire, eta bestetik beha ikusi da hori diseño familia horretan. Zerbitzu, komunidadari zerbitzuetatik pasau dire bebai mendekotasun egoeran dauden pertsonei harretako tailerretik eta gizarte erantzeko goi mailako zikloko tailerretik, bertan dekizan guruak eta dinamikak frogatu. Eta azkenik, urrun urtean eskainiko dugun ziklo barri ebe aurkeztu jakie, aplikazio weben garapen euskeraz, robotak martxan ipinteko aplikazioen erabilpenaz. Nire iritzie da oso argiet direla, ikusi doan agaitik, nire tokabiatan taldea oso argi, oso parte hartzaileak, interes desberdina dekiez, batzuk metal arloko gauzen inguruen, beste batzuk robotika, eta beste batzuk unibertsitatera joateko gogoak azue.